Zu Naikari gozoki denda bateko langilea zara. Nerea bezeroak denbora luzea darama dendan bueltaka. Laguntza eskaintzera joan zarenean, ahoa beteta daukala harrapatu duzu. Ondo kudeatzea ez da hain erreza, bezero lotsagabe eta aldrebesa, ahoa hemen usterik etzazula pentsa, baina utzi patrikan dezun palotesa, baina utzi patrikan dezun palotesa. Palote hori gero probatu nahi nuke, bakarrik dauzkat eta 9 urte, taipunek horren beste fantasia dute, sorginek gozokiak pozointzen dituzte, sorginek gozokiak pozointzen dituzte. Nik ez dut aterako erraz etekina, ala begi itxirik jardungo bagina, 9 urterekin bizkorra jakina, ta zuzera pozoirik ez duen sorgina, ta zuzera pozoirik ez duen sorgina. Baina apurka-apurka banoa handitzen, naiz eta lehen neskato hain formala nintzen, harrapatu egin nauzu gozokiak biltzen, ikusten ez pazaitut ez zara existitzen, ikusten ez pazaitut ez zara existitzen. Ez sartu begi itxi hoien babesean, nahikoa azukre bada zeneukan gosean, ona ez zaite sartu denbora luzean, zure gurasoekin etorri ezean, zure gurasoekin etorri ezean. Baina ez zaitez ipini, orain hain erreta, amakin etorriko naiz berriz tarteka, ta umore txar horri emaiozu buelta, pika-pika gehiegi jandituzu eta pika-pika gehiegi handituzu eta